ongi etorri, herri erretiko entzule. Ongi etorriak izan zaitezte, hori bezala Eusko Ikaskuntzak antolatu eta eraikitzen duen txoko honetara. Gainera gaurkoan txoko internazionala bihurtuko zeguna. Izan ere, Brasileraino salto egingo dugu, bai? Badakizute bertan Lula Silva, orain gutxi presidente berria dutela, eta horretaz ere hitz egingo dizuegu, baina ez horretaz bakarrik. Izan ere, jakin nahi baldin badugu, edo jakin nahi dugulako, zer nolako presentzia dugun euskaldunok bertan, Brasilien, euskaldunak Brasilien, noiztik, zergatik, hori guztia, ondorengo minutuetan jorratuko dugu, Eusko Ikaskuntzaren bilagunekin. Izan ere, Brasilien bata 8 urte baino gehiago emana, eta bigarrena oraindik ere bertan bizi delako, eta, bazuten gogoa hor, lan bat, proiektu bat, eraikitzeko, egiteko, eta horretan ari dira. Euskaldunak Brasilien lana publikatzear dute gure gaurko bi gonbidatu. Estebe Ormazabal eta Arantza Ugartetzea, ongi etorri eta eskerrik asko Eusko Ikaskuntzaren izenean. Eso, Egunon. Bueno, euskaldunak Brasilien, esan dugu orain sarreran, Arantzazukan 8 urte luze, baina gehiago igarro dituzula eta estebezu bertan bitizarela, gaur egun. Zer du zuentzako Brasilek, zergatik ematen duten bere garaia saltoa, Atlantikotik gora bera egin eta Brasiliraino iriki. Zergatik, Arantza zure kasuan? Ni antzegoen euskaldun batekin eskondu nintzen, 82an, eta area joan hemengo euskal munduko kultur eremu hau utzita, nire herria, nire familia, eta beste herri batera, nahiko anitza, nahiko bizia, nahiko erakargarrira joan nintzen. Zure kasuan, Estebe, badatu oraindik ere antza udela, Arantza, zu Donostiatik Brasilera. Estebe, zu behazendik Brasilera, eta gaur egun Brasilen zabe. Zergatik egin zenuen? Beste asko bezala globalizazio gara eta eskala, lanagatik unitzen Brasilia, garaia zen multinazional bat lan egiten, eta Brasilia juteko aukera izan, 96an, eta hauta jonitzen lan egitea, hasiera baten, Brasiletan, nire planetan jartzen, baina azkenik enpresatan lana utzi eta Brasiletaz nire pixkat portoindutan, eta, lan utzitan jarraitzen dut, nire kasa, baina beste bi urte, lan utzita, eta jarraitzeko asmo zorain dut dintzen. Baina batek eskolare epatzen duenean, badatu eremua nahiko mugatua dela, nahiko eremu edo lur, eremu zabala ez dela, baizik eta txikia eta oso minuskulua, Brasil bezalako herri baten aldean. Brasila ipatu, baina nora juntzen izan ere oso ondia baita, Zure kasuan, Arantza? Ni zuzenean San Pablora joan nintzen, han bizi izan Jose Ramon eta area joan nintzen. Hain zuzen ere, nire lehenengo harremanak, izugarrizko hiri erraldoia iruditu zitzaidan. Galdua bezala sentitu nintzen hasieran, baina gero beraien abegikortasun hori dastatuz eta herriaren izate hori sentituz, etxean bezala bukatu dut sentitzen, etxean sentitzen ez. Etxean sentitzen zara Brasilen, Bai. Oso ondia da. Bai. Eta ez nahiz bakarra, etxean sentitzen ezela. Egin ditugun elkarrizketetan gure lana tartean dagoela eta bat, hori da orokorrean ia gehienok esaten duguna. Hori benetan oso aipagarria da eta mirestekoa, ezka? Zure etxean sentitzen zara? Ni, Brasil dutan, integratuta baino desintegratuta garela Brasilen batez, nire San Paulo jonitzen hasiera baten, San Paulo da zenbaten Brasilgo kapital ekonomikoa, eta industria detik eta gertatzen da gehiena,
San Paulo gaur egun 22 milioiko gutxi gara bera hiri bada, estatistikak esaten dute, jainko jakin zematzen egongo da benetan. Gero nik urte batzu San Paulon egin ondoren, San Pauloko hirian egin ondoren, barnekaldea junitzen. Barnekaldea da, Zapaldeko mendebaldea, estatuko mendebaldea, eta San Paulotik 500 kilometro dagoen herri txiki batea, 200.000 biztanleko herri txiki batea. Eta, bueno, eta beste bizi bat, ez dauke, zerrikusik kapitaleko bizikin, eta agrikultura, nekazaritza inguruan bizidan hiri bat, eta ja beste kultura oso desberdin, San Paulo oso azken baten kosmopolita eta moderno izaten bukatzen da, hiri handi bada. Barnekalde hortan, dago, nik nuke esango Brasildar benetako kultura, hori deskribitzea zaila da, ez da, San Paulo barnekaldeko nekazaritza giroko kultura hortan mugitunan hiri bat, ez? Bueno, da beste esperientzia bat, Brasilek hori ba, milioik esperientzian eskaintzen izkizu ba, bere kasuan hau beste bat da, ez? Berezi, Nolako da San Paulo bizitzea? 22 milioiko populazioa, biztanlegoa, erabat diferentea da hemen daukagunarekiko, izan ere gu, zuk aipatu duzun herri txiki hori, baina txikiagoak diren hiriburuak dauzkagu, eta zentinean ez gara iaia zerrez, pantza bat baino ez, horien aldean, ez? Nolako nahi ez San Pauloko eguneroko bizitza? Zuek hiri osoa ezagutzera egizizarete, auzoak hain diferenteak dira, batzuk arriskutsuagoak direla bestek baino, besteak ez, nolakoa da bizkat bere identitatea? Zuk aipatu duzun bezalaxe horrela da, ez da? Baina nire kasuan adibidez oso importantea izan zen lehenengo erreferentzia. Eta lehenengo erreferentzia izan zen Euskal Etxea. Nire izena zen beste batzuekin batera fundatzailea, San Pauloko Euskal Etxeko fundatzailea. Bakarra, Brasilen osoan dagoena Euskal Etxe hori. Eta hori izan zen abia puntua. Eta hortikan gero kate bat bezalaxe joaten zara zabaltzen. Eta unibertsitatea izan zen beste erreferentzi bat. Ni joan izan Pablo Freireren bila, banekien bere berri oso bere jarrailean izen nolabait, eta hala aurkitzen nuen. Eta orduan egin dituen zenbait ikastaro, bai pedagogiari buruz, posgraduazio mailan, eta bai antropologiari buruz. Eta niretzako izan zian bi erreferente oso garrantzitsuak. Eta unibertsitatean beran egin dituen lagun Brasildarrak eta alde guztietako lagunak. Zer, San Paulon dagoen jendea eta kulturak dira asko. Eta handenak etxekotasun bat sentitzen dugu, naiz eta kanpotarrak izan. Zeretuk zer topatu duzu hor, behazindik junda eta horrelako hiri erraldoi batera iritsita? Hiri erraldora ikizatzen ikenez Londresen bizita da, horretik eta beste joan biratuta, baina San Pauloko esperientzia izan bereziera, ez? Zatik, azten baten Mexiko eta Nueva York eta Tokiokin Europizat 22 milioi eta baina da hiri bat da kaotiko bat, ez? Zatik, hiri bat 75 urtean usten dut 4 milioi edo zitxula eta 86an 20 milioi dauzken hiri bat pentsatzen zu, ez? Eta da, balde batetik, eguneroko borrokak eramaten ditu energiaren 80%, ez? Da, etxetik irten eta trafiko hartu behar dezun, eurik egin behar duen egun hortan, aiatuko nahi zen lanea, eta gero lana, ez? San Pauloko hiri da lan hiri bat, ez? Brasildarren gain betxun topiko guztik alde batera utzita, San Paulo aiatzen zea, eta San Paulo jendeek egiten du, kanpoko barriotan bizitzen jendea. Nire esperientzia dira, nik fabrika baten lan egiten honez, kargoan uken fabrikan, langileekin erlazioa, eguneroko nire erlazioa zen, langileekin, ez? Eta jendeak, adibidez, bizizien kanpokaldeko periferiako auzotan, dira auzo pobrenak edo, eta hartutzen duzten, bi autobus, tren bat, esteko lanea, goizeko 7etan lanen azteko, goizeko 9etan jakiten ziren, bi tren, suerte baldin badukate, ez ikuste atarakatuko autobusen dikostela, eta aiatzen die lanea, gozaltzen dute, eta lan egiten dute egun guztie, 8 10 ordu, 12 bilardienak, eta gaztenak gaina daukate energia, arratsaldean handik irten, eta asko, oraindik unibertsitatea juteko, ikasi, 9:12 etxeaiatu, 4 ordu urrengo egiten esnatu, berriz etorri,
Eta erritmo hortan, jende asko bizi da San Paulon, ez? Eta, dazkezu hori nire esperientzia, San Pauloko, Kampuzoleko, periferi bizikien barria auzotako jendea, eta aurkezun narkotrafikoa, eta hemen gehiena azaltzen dana, telebizton azaltzen dana, baina normal egunero bizitza, pizkatoran mugitzen, eta da, hiri bat laneako eta gauen divertitzeko, ez? Gauen festak eta diskotekak eta kriston mugida dau, baina bestalde jendea goizeko 6etan itezentzea kotxeekin eta daureia trafiko bat dago, jendea laneari umek eskola eta ez da inoiz gelditzen hiri hori, ez da ikusgarri da hori. Nik horrek atentzu asko ditzen zin, nik ezin hon jarraiki. Bai, zuk epatu duzuren Nova York, hiria bezala batzuen artean Mexiko, DF edo Tokio, Nova York hiriari buruz esate dute dela inoiz lo egiten ez duen hiria, ez? Agian San Pauloren kasuan antzerakoa da. Ez da inoiz gelditzen, eta, claro, guretzako, gure mentalitantzako, serian, txokatzen ditu ez, eta, nik esaten, lehenengo urtete erdi jarraitxu no pixka bat erritmo. Bueno, gutxi gora bera azaldu dugu, zer den San Pablo, eta ari gara pixka zuen esperientzia horiek, eta, azaltzen eta azalera zen, baina gaur honutza bildu eta honutza elkartu beha, edo hemen elkartu beha, Euskaldunak eta Brasilzuek aurrera daramazuten eta ja publikatzear eta ateratzear dagoen lan eta proiektu bati buruz. Nola sortu zen, bai zuek, Ester Mazabal eta Arantza Ugartetzea, baina baita ere Elsa Martinzekin batera, San Paulon dagoen beste neska batekin batera, hiruron lan hau aurrera daramazute. Nola sortu zen ideia edo zein da bere kontestualizazioa, Arantza? Bueno, lehenengo eta bat, oraindikan lana txukuntzen ari gara eta eratzen, eta ez dugu entregatu oraindikan eta argitaratze hori ikusiko dugu nola erabakitzen den eta nork erabakitzen duen, ez da? Asko aurreratu duzu. Baina gu oso gustora ari gara eta guretzako ere esperientzi izugarri bat izan da. Zeren gu gara, Euskaldunak Brasilen, gu ere. Estebetani konkretuki. Orduan, geure esperientzia eta geure ikutua ere hor dago. Eta galdera ere hor dago. Zer gertatzen zaigu? Euskaldunoi Brasilen. Zer gertatu zaigu? Zabaltze bat, erreferentzi pilo bat jaso ditugu. Geure izaera zabaldu eginda. Beste erreferente batzuk ditu. Aberaztu eginda. Herrimina ere sentitzen dugu. Herrira itzultzeko gogoa ere bai. Baina, hor daude. Orduan, pentsatu genuen, zergatik ez, hau nola bait bildu beharko dugu. Zer egiten dugun urteetan hemen edo Euskaldunak zer egin dugun, zeren ez dakigu norbaitek egin duen gugimipin ez dugu jakin. Orduan, norbaitek hasi beharko du, hau biltzen edo jasotzen edo aztarna hauek, Eta horrela zen hasi ginen, eta tartean baita ere, hori hobeto esplikatuko du Estebek, Xabier Bruchet. Zegoen hemen hasieran lan honen hasieran oain Kanadan dago. Baina hori izan zen jakimina, zer gertatu zaigu Euskaldunoi Brasilen, jakimin hori, eta danok hitz egiten dugu Euskal emozioari buruz. Zer da hori? Saiatuko gara piztenaka gehiago zabaltzen, baina zer gertatzen zaio Euskaldunari Brasilean garantzan? Gertatzen zaizkigu aldaketak. Orduan, abaniko izu erraldoi bat bezalaxe, geure aurrean ikusten dugu erreferentzi mota ezberdinetakoak, zeren kultura asko daude San Pablo batean. Eta ikusten duzu, zure euskaltasuna ere bizitzeko aukera daukazula. Euskalduna izateko aukera hori. Geure izaera hori. Eta ez bakarrik euskaletzean baizikan, geure bizipenean, egunerokotasunean, aukera hori badaukazula. Nahi dalin badezu zure ere txiki hortan, intimo horretan, euskeraz bizitzeko, eta, euskaldun izateko beste era bat. Baina, euskaldun pekoteko. Hori horrela da, hori nabaritzen duzutean, bitxie da, nire kasun lana honetan, ikizka bizan ziren, elkazu duzen Arantza jasitan aspaldituzten ideia bat, eta beak beste lan badolok San Pauloko euskaletxeak, eta gure aletik, Xabier Alduzeta ipatu duna Arantzak, nire lagune,
Eta ni San Paulo 36 abiatu nintzen, eta beti guztik txiste bat egiten dut, guri iruditzen zaio, 1500 Brasil deskubritu zenetik lehenengo euskalduna Brasilera aliatzea, nintzela pentsatu, bat danik berdin gertatzen zaio, ninek lehenengo. Eta Xabierrekin ezagutu non Xabier, eta euskaletxe bat dago, eta euskaletxe bat San Paulo, euskaldun ote dareka. Eta ora, hasi ginenan euskaletxe inguratzen, eta pixka batan parte hartzen hango aktivitateetan, eta berrepente, zegoen gizton bat Bergaretxe, Jose Antonio Bergaretxe jauna, ondala gutxi izana. Bera, Brasildarra, euskaldun, gurasu euskaldunek, Brasilen jaioa, Euskal Herria bueltatua, Gerra Zibilan ibilita, berriz ere Brasilia bueltatu zana, ze tipo interesgarri, eta honek, grabaketa bat egin barri tipo honek, zertik, hau, izen danen, hori historia hori jun egin duztaio, eta horrela zigin, grabaketa egin honen, eta karo, azitan erreferentzia soltatzen, baina, jatu nintzenen honen, bazeren barko batzuk, eta bazeren ez daki nungo, eta azkenen horrez piztuzio, hori, jakimin hori ez, kuriosidade hori, eta zigin zire egiten, ikusten honeko, ez gara lehenengok, eta Zera ipatzen horre, historian sartuta, badan lakizute, zein den Brasilera egizitako lehenengo euskalduna. Horretara nirikizarete, zein da zio rekatuten daturik zaharrena? Nirauten daturik zaharrena, txuleta zu gara, mila bosteun da berrogeita zortziko datu bat, aurkitu duten, datiko bat izan da Domingo Arios Agirre. Euskaldune esaten dugunen gaina da, Euskaldunek abizen Euskaldune daukatzen gaina, nik hau ez dakiten, berrez, Euskaldune zan, Agirre apellido dautena, eta hau zan, Portugaleko erregearen ejertzitoan, kapitana zan, eta Salvador de Bahia, kapita bezala sortu zanen, Brasilen, lehenengo jendea bilatzen hasi zenen, 1500 hogeita maikan izan zen lehenengo espedizio ongi jendea bilatzen hasi zenen kolonizatzea Brasil, 1548 tipo bazaltzen da, Agirre hau, lehenengo euskaldune da jesuita bat, Naparra ganean, hau da, 1500 berrogeita behatzean, Jose Jazpilicueta Navarro, eta hau euskaldunezan, hau datu dauzke euskaldunezala, historia bitxie da, dare horre, dare kartaz, kuidatzen zituzten, eskuitaz kuidatzen zituzten, Brasildik, Portugalera biatzen zituzten, zaitatzen izan, kolonizazio zekin, eta Nobrega, garrega zan, jesuiten buru Brasilen, eta tipo honek komentatzen dok, eskutiz baten, nola, El Navarro, zetik, azpilikueta zintzuten pronunziatu, zaila iritzen ziren, eta El Navarro deitzen ziren, eta Navarronek izugarrizko erreztasune dauke bertako indigenakin hitz egiteko. Kriston azkar ikasiko bertako hizkuntza, eta segurazki izango da bere hizkuntza Bizkaian nola hitz egiten non, euskaldunea hitz egiten non, zer ikusiko do bere hizkuntzak indion hizkuntzakin, Eta horren buruz, milak artikulu idatzen ditugu. Relazio bat dauketela, hizkuntzak eta zakizu, baina nintzen, horrek ematiz datu hori izan, lehenengo euskaldune euskera egiten dena itxola datu daukena tiporrena. Sekulako atrakzioa du lamenek, oso interesgarria da. Ni ere, fiskat deskolokatuta garatu nahi, eman dituzun datuekin eta data horiekin, urte horiekin, eta gero bakoitzaren prozedentzia eta dar, fiskat ere deskonzentratu zaren gainan dauzu, erketatik, baduela erakarpen kutsu ondia, egiteko zein den erlazioa eta Brasile eta... Ez que Brasile dauke gaina, ez da, nik uste gure mitologian, ez da, Europarron mitologian, Euskalduno mitologian, edo, Occidenteko jende mitologian, Brasile dauke erandik azkeneko frontera horren zea, mito bat dago, Eta mito eta realitate bada, azken baten, behar bada, ez da, horren basatia eta horren hemen zenbait pentsatzen duna. Baina horrendik, Brasilet daukezea horiek, Brasilen adibidez, daude tokik inor izan ezan tokik. Daude Amazonako selva, daude kilometrok eta kilometro kotxuz egin dezkezu herri bat ikusi gabe. Ordu dauke kutsu ze hori, eta gero elkartzen dezu hori karnabala, musika. Brasil dauke erakartzen hori egira, azkeneko gauza bulatzen duzuna da, Euskaldune Brasilien, Euskaldunek ez Brasilien ez da, kuriosidade da. Mila bosteun gara, hogeita azeratu behar gara.
ikusteko. Aritzara komentatzen ere, elkarrizketak eta egin dituzuela, zenbat elkarrizketa edo ze dokumentu dakazute hor... elkarrizketak baino gehiago nik uste dut tertulia gizara izan diala elkartze bat, eta 50 eta nik uste dut egindakoa direla. Bai individualki, personalki eta bai famili giroan, tertulia gizara. Eta hor tertulia gizara egiterakoan, hor ludikotasun bat agertzen da elkarrizketa hortan. Eta jendeak manifestatzen ditu emozio batzuk, jende bat negarrez azten zan, Euskadiri buruz hitz egiterakoan, etxekotasun bat ezagutu gehiago egin gara, eta nik uste lotura izugarria sortu ditugula. Nik egin ditudan elkarrizketa horiekin, ni pertsona horiekin ja lotura berezia ditut. Ez dira nola nahiko elkarrizketa formalak izan dira real komunikazio bat. Parte hartze bat, konplizitatea sortu da. Eta, danetan agertzen zen emozio hori, bai berrietan, bai hitzetan, bai adierazpenetan, eta azkenean, esan genuen, emozio hori jorratu beharko dugu, zeren emozioetan ganak hitz egiten dugu, baina zer ez da, eta nola, euskaldunekin topatzerakoan, euskaldunak ez direnekin, brasildarrekin ere topatzen gara. Horiek dira, onartzen gaituztenak gu area joaten garenean, eta hor, tarte hortan, aurkitu genuen edo lagundu du Euskal Federazioko pelotako zuzendaria Brasildarra bera, Alfredo Soeiro, eta bere profesioa da psikiatra. Eta liburu bat dauka idatzita Realidade Emozional. Eta esan genuen, zergatik ez hartu liburu hau, gida bezala, emozio hori eta gure lan hau bideratzeko didaktikoki, ikuspegi pedagogikotik, orduan, berak esan zidan egun batez, Arantxa, nire ametsa izango litzateke, nire ametsetako bat, Euskal Herriari buruz maite ginduta dagoen gizon bada. Eta esan zian, niretzako izango litzake amets bat egunen batean liburu hau euskeratuta ikustea. Eta hori izan zen, dana joan gera pixka bat osatzen bata besteekin, esan genuen, ze aukera ederra ez, euskeratu liburua eta berak gida bezala hartu geure lanean. Eta hori ere, aportazio hori ere bada. Zeren gu geu gara, baina besteak ere hor daude. Eta interakzio hortan egiten gara. Eta realidad emozional edo izat berak egindako lan hori, zuen lanan ere sartuko duzuke, errealitate zirraragarria titulupean. Hori da. Eta galdera litzateke, baina zer da? Errealitate zirraragarri hori. Nola baite, laburki esan da, eskematikoki eta hau ez dakit, simplegia gerta daiteke hola esan da, argitaratzen denean, irakurri ziren merezi du. Irakurri dugu. Esan dizuet jari, erakartzen hori badagoen. Emozioa da, percepzioak izaten ditugu, percepzio ezberdinak, eta sensibilitate ezberdinak. Eta gero etortzen da, percepzio eta sensibilitate horiei buruzko erreflexio bat, interpretazio bat. Eta tarte hortan, percepzio eta interpretazio tarte hortan, kokatzen da betirako geure barruan bat eginda, emozioa. Emozioa ez da gauza harina. Emozioa zartu dira ditugun ikutu kulturalak, ditugun beste sentimentu batzuk, baina percepzio berriak sortzen dira, aztertzen ditugu, eta tarte hortan geratzen da hori da emozioa. Orduan, emozioz beteriko bizitzak ditugu, eta garrantzi gutxi ematen diogu, baina azken batean, geure barruan eta geure ekintzetarako da motorrik indartsuena. Orduan, gauza da, gure euskal emozio hori bertan nabarmenten dela, ez? Hori da. Bakoitzari antzematen zaio zure euskal emozioa da. Bai, eta nik nire euskal emoziotikan hasiko naiz ikusten zer dan edo sentitzen kultura brasildarra hori. Eta hor percepzio berriak etortzen dira. Baina beti nire abia puntua izango da, nire kultura, oinarria, hortikan abiatzen naiz. Eta gero hori osatzen joaten da,
eta emozio abaniko zabal bat sortzen da, eta gaur egun ikuste dut, niri nipin garbi esaten dut. Ni Euskal Brasildarra naiz. Bi emozioak barruan ditut. Integratuta nola bait, edo integratu mailan. Euskal Herritik zer iruditzen zaizu orain brasildar musika entzungo da gana bat? Ikusgarri. Gure emozioak berpizteko? Hori da. Venga, va, Caetano Veloso. Que a gente pode se dor e prazer, pagar pra ver o que pode e não pode ser, a pureza desse amor, espada espelho pelo carnaval, e cada cara e corpo é desigual, sabe o que é bom e o que é mal, chão é céu, e eu sou quem não morre nunca. Ela leva a certeza, rema na maré. Ela mira a certeza, ela leva a certeza, rema na maré. Ela mira a certeza, ela reza, meu amor. Canta o pagode do nosso viver. Que a gente pode se dor e prazer, pagar pra ver o que pode e o que não pode ser, a pureza desse amor, espalha espelho pelo carnaval, e cada cara e corpo é desigual, sabe o que é bom e o que é mal, chão é céu e é feliz, e eu sou quem não morre nunca. Ela leva a certa, certa, rema na maré. Uma lua certa, certa, Bueno, Brasilgo musika... Ze polita. Sensazio, Arantxa. Zoragarria. Sensibilidade ikutu berezia du, gozotasun bat eta ritmo berezia. Gorputzokoa sentitzen da zerbait da. Sei hartu orain, eta zintzoak izan, gerturrik ez esan, bertan abizineten pentsatzen, zer etorritzen zuen burura, hau entzuterakoan. Ni gozatzen egon nahi. Lehiutik behiu dut, eta elurra edo ikusi duten, zen jozu. Kontrazia arroa. Peria esan eta gure artean egunotan hotza badugula, Brasilien normalean nolako guraldia izaten da? Brasilien musika bezala Caetano entzuten egin, baina
Caetano da bat, Brasilen nire milioika musika, ez? Hau da, honea heltzen den musika tipo bat, gaina bossa nova Tokio horrekin, eta Europan eta Brasildar musikaz ulertzen dana, ez? Baina eguraldia eta musika, Brasilen orain uda da, baina negu egiten badaki, hegoaldean elurre egiten do, baina noski iparraldean amatzen aldean, uste osoan, klima tropikala dukate. Ni bizi naizen tokin, San Pauloko barnekaldea, Mato Grossotik gertu, hotza ikaragarri egiten donen 8 gradu urtean 3 aldiz, eta, aste pare bat klimaldetik oso bariatu da Brasil. Geografia bat ezatzen dira. Ari ginen komentatzen ez, zein biziten, zein sentsazio, eta, jarraituko dugu bai lanarekin, zuen handi historiko sentsazioekin, Elsa Martin sepatu dugu ere, handikan egiten dura lana, eta berak, Brasildarren historia hori edo gaineratzen dio lan kompleto eta zabaloni, baina zuek bertan bizi eta gero, edo bertan bizi eritzaretela kontutan hartuta, notizia albiste egunotan Brasil izan da eta bada, albistegietan eta nazioarte mailan, hauteskundeak presidente berria, Lula da Silva, zertziarra ipini da, eta, arestian mikrofonoetatik kanpo ari ginen komentatzen ez, irrikitan nago, zenian zuen, bueltatuta, Lula da Silvaren gobernupean egotea zer den jakiteko gogoz, ez? Lulak, hauteskundik ere bat zituen lehenengo deklarazio egin zituen zantuen esperantzak goldurari irabazi dio, eta pixka bat hori sentitzen da, ez? Eta bitxie da, Brasil ez da oso politizatuta dagoen herrialde bat, baina hauteskunde hauetan inoiz baino gehiago politizatuta egon da. Eta hauteskunden emaitzak ere izan die, inoketon espero, ez, Lulak horrendesteko abantaiazeko zenek gobernuko hautagaia, ez, toki guztietan bezala, demokrazia occidental guztietan bezala, prensak eta telebistak eta dauken boterea, handie da, eta kasu honetan, tenen eskuzegoen elkartizion, eta horren aurka ere, eta egon ziren hor 4 hilabete, terrorismo ekonomiko batez ere izugarri izan zen egin zutena, dolarra gora, eta zer gertatuko tezan, eta, estatu batuek bere txantxare jarri zuten, Lulak irabaziko balu ez dakizte gertatuko zala, Venezuelan bezala gertatuko tezan, gero Argentina bihurtuko zala, eta azkematen hori gertatu da, bildur horren kontra, esperantzak irabazi do, eta hori jende asko sentitzen da, eta bitxie da, hauteskunde bukatu die, eta dago impresio bat, horri bat pasatu dela bezala, ez da inor gogoratzen ja, zerra zan hautagai gobernuko, ez da inor, ez dut pentsa egiten bertazio. Lula da, Lula, eta Lula, tapete, eta, dago izugarrizko esperantza, eta gauzak, hasi bien eran egiten, ikusten da, badamartetela urte asko pentsatzen momentu hori helduko dan, bat egiten helduko zela egunen maten momentu hori, eta nola eta zer egin behar zuten, eta adibidez, bitxigabeak, horren gala 10 urte edo deklarazio batzutan esan zuen, zer egingo dezu, zira lehenengo gauza egingo dezuna, hauteskundek irabazizk, eta esan zuen, ministro guztik autobus baten sartuko ditut, eta Brasildik hilabete batez izko gea, Brasil guzti ezagutzen eta ikusi izaten Brasil nolakoa dan. Eta orain lehenengo gauza egin dona da, Pinkin ministrok eta bialdu ditu, eta egin zuena, gozearen aurpegia ikus dezaten, Brasilgo pobren eta gozearen aurpegia ikus dezaten, eta populista kutsu bat daukela eman bezala, baina, nik sospechoso naiz baita, simpatia handia daukete Lula denean, baina nik ez dela populismo bakarra, eta gauzak, eta lehenengo movimendu politiko egin dituztenak, garbi ikusten dute, bide bat badaukatela, markatuta, garbi dagoela zer egin nahi duten, eta politikoki oso inteligente jokatzen nahi die, konsenso bat bezala hile lortzen, beraie konparatu zuten pixka bat,
Espainiko transizioa, esaten zuten ez eulatzen duten hortaz baitu, baina, Moncloako paktoa, eta irizien da, lortu nahi dute pakto sozial zabal bat, esan ez dira, o gobernu de Brasil, Brasilko gobernu dira, ez dira PT-ko gobernu, eta elkarrekin ezeri dituzte bintzet, eta ja gauz handi bat da, zatik horreko gobernu dituzte nini ez egin, gobernadorek, politiko guztik, sindikatuk, indar sozial asko, ONG-ek eta enpresario asko, eta azken baten hori bai saiatzen, badakitez zailtasun handik izango dituztela, baina bai saiatzen pixka bat hori zabaltzen gizarteko arlo guztietara, eta esperantza handi dara, eta lehenengo mugimenduk egin diztenak garrantzia handie dautiena, igual eta psikologikoki dignidadea, Brasilarrei dignidade bat ematen nahi zaizko, hori, Brasilarrek da gauza bat, beti garai baten igual, hemen bezala, beti Europari begira bizi ginen, gutxigo izango baino bezala, Brasilarren asko bertatzen da hori, eta hirugarren mundukoak eta zuek lehenengo mundukoak, eta, Lulak egin dituen lehenengo hiru edo mugimendu igual, Bushin ikustea juntzanen, Busheri portuguesez hitz egin zion, tontokeri bat dirudi, baina, ez dakile inglesez, tipua sindikalista bada, eta, baina, portuguesez hitz egin zion, eta juntan Brasilen egindako gazkin batekin, eta Brasilen egindako erropa zantzita. Tontokeri bat, baina Brasilarre flipatu dituzten, Gaude beti besten meseretan eta besten... Pizka bat hori eta orain adibidez, azira guztenan, beak esan hori, bomba atomikoa egiteko eskubidea daukagu. Ez dugu egin behar zatiketara, baina eskubideri daukagu. Horrelako deklarazio bat, ez daude itxuta eta hirugarren munduko gure arterare bizi diren berrien artean, nabarmena da, momentu historikoa badela, lehenengo presidente ezkertiarra eta gainera hartu duen lehenengo erabaki potente hori, zeuden gutxi gora bera $700 milioi, hegazkin edo ultrasoniko eta bizakoak erosteko, eta bidu hori esan du, ez du gurengo ebaloko hegazkinik erosiko, eta hegazkin horiek erosi ordez, diru hau zerbitzu sozialetan eta inbertituko dugu, eta horra dira neurriak hartzen beste ikuspuntu batetik, Zekit hori nola ikusten den, orain hemendikan, handizi izan eta gero, Arantxa. Bai. Nik esan dezakedana da, daukadan pertzepzioa eta esperientzia Lularen inguruaren buruz, ezta? Lehenengo egunean, orain dela 3 egun, bisita bat egin zidan hemen San Pabloko Unibertsitateko irakasle batek, bera Euskaldun batzuen alaba da, Argentina jaioa, baina San Pabloko Unibertsitatean da irakasle. Momentu honetan da esaten zian, Arantxa izugarria da, zeren lehenengo aldiz Brasiliko historian jendea, horregatik nik ez nuke izango populismo, ez da herrikoia baizik, jendea identifikatuta sentitzen da bere lehendakariarekin. Beraien hizkuntza hitz egiten du, bere fisikoa, bere adierazteko era, tartekoa dela. Eta lehenengo aldiz, sentitzen dira, ordezkatuak berarekin. Eta gero, nik eukin nuen aukera, Lula, uste du laugarren aldia dela orkesten dela, laugarren aldia. Hasiera batean, peten zegoen baita ere, nik ezagutu nuen irakasle eta lagun Pablo Freire da. Eta ni askotan galdetzen genion, eta Lula zer? Eta berak izugarri mirizten zuen, beti beldurrarekin, baina beti itxaropenarekin. Ez, oso gizon jatorra da, formala, hitza betetzen duena, korrupzioarekin ez dauka zer ikusirik, iritsiko da. Eta orduan, horiek izan dira nire percepzioak, orduan, orain goian ikusi dudanean, bere trajektoria osoa, progresiboki nola eraman duen, benetan txalogarria iruditzen zait.
Hizkuntzarekin zen moguz, epatu dugu portuguesez hitz egiten zela George Bushi, epatu batutako presidenteari, zuek zen moguz, balatzen zarete? Da pixka bat nire, nola esaten da, sinekuratzen nahiko desente defenditzen naiz hitz egiten, baina idazten ez naiz oso osatua. Itzupenak egiteko adibidez brasileratik euskerara edo gaztelerara, bai, baina ni neuk idazteko garbi eta ongi beharran bezala brasileraz, ez hori da osatu behar dudana. Eta, ez ikusten du nik nahiko osatua dagoela hortan. Zortea dauket hori beti Brasildaren artean bizizan honetan egon aitzen dugu dutzen. Horan irakasle nahi denean, beraz, portuguesek itzegimaren dauket eta idatzi eta noski, beti aurkeztu nahi zenen beti, nire zotake azentu ez, da nabarmena, izkun oso politia da, ez guztaren entre portuguesa, oso gozoa, erreza ikasteko tegertzeko, ez Portugaleko portuguesaren gogortasun hori galdu do, pixka bat, espaniko, castellanoa, kubatar batei entzuten ditunen, gozo galagola, Brasil berdin gezaten da, izkuntza askoze gozotatu da, gozoa dago, eta beste Brasil gauza guztikin bezala, hizkuntza da Brasildarra, baina daude mila Brasildar desberdin baita, Bahiakoa, Hegoaldekoa, Barnekaldekoan egiten izenekoa, San Pauloko gitze egiten dutena, Italian ondescendiente gitze egiten duten portuguesa, hori baita oso aberatsa da baita hortan, oso bitxie da, musikakin bezala, Bere izaera plurikulturala. Hori da. Kompromesu baten ituniko bazintu eta galituko bagenitu Brasilien egonda, haizu, markatu estebe eta zu nungoa, nola esplikatuko zen dugu hori portuguesez? Beti aurkezten ez guztitan, uso vasco, do País Vasco, eta beti gaten, País Vasco, un pequeño país que existe entre a España y a Francia. Ahora, se me creo que ti no me rentaré, no conozco el Atlético de Bilbao, conozco el Atlético de Bilbao, percibe, porque yo referente futbolística que garantizo realmente Brasil la refocate no vengo, o sea que porque es un país da bola, ¿no? Aurtengo historiko urte izan da noski, Lula irabazi duelako eta bosgarren aldiz munduko txapelketa erazi dut futbolez, Baina Alemaniaren kontra, jokatu zutela Korea eta Japonian munduko txapelketa. Horren gaineko garrantziaka futbolak? Brasilen, lehenen gabetzen ditu zuristena, gure ikusten da, nungaztea, eta urren galtzen da, ¿qué chino equipo se torce? ¿Qué equipo da zurea? Eta zuristena, ¿y aquí en Brasil? Eta que, ya, lokalizatzen dizute, eta... Identitate nazionala izango balizu. Eta gero futbola dagoen, orduan ja ez dago, orduan ja, azelezan, orduan ja ez dago, ingo borrokari. Beraz, izena, eta gero ze ekipotako hori importa dena. Gero, galtzen da hori religiotako aztean, baita gutxi da hori, guri, galera horiek beti atentzio egiten dut, eta zer religio dokezu, eta zer religio dago Euskal Herrin, eta baita hortan ere, dago, asko daude, aukera asko daukezu zure harima lantzeko, baita ez galdetzen da, katoliko, evangelista, iglesia de mila, gero daude bai hori Afrikaz gutxukoak ere bai, eta aukera zabala. Eta, pixkanaka lanera bueltatu bat ere, Euskaldunen artean izan dut erlaziorik nolako komunidadea dago hor? Jakin diteke, zenbat Euskaldun dauden Brasilen edo jatorri Euskalduna dutenen artean, hori zenbatzirik zaila, Zenbat hor, estere dauka. Zenbat, enitzera trebizio hori esatea zenbat, izatik, gure lana, lehen azken esplikatzen pixka bat, nola zitan ez da, horrek pixkate erantzun modu galderek. Gu Euskal Etxen gurun azin, Euskal Etxea San Paulon dago, San Paulon kokatuta, 60 sortutan Euskal Etxea, 1950 inguru hortan aiatutan jende batek sortu da, Eta, gure lana aldeotatik mugatuta dago hortara bakarrik, Eta zira baten, hori Xavier, Arruixet Cabio, kasi ginen lan hori egiten, ikusi genuen lan hori zabaltasun hartzen aitzitza egun,
aurkeztu genuen Euskal Ikaskuntzari aurkeztu genuen proiektu bat Brasilgo euskaldunetaz lan bat egiteko, laguntza bat edo bideratzeko esfortzori. Eta orduan Arantzea azaldu zen bere aldetik hori egiten izana eta gure, esfortzu izan zako hori gazte ondo, eta bi elkartu ginen, eta Elsa ere horrela inguratu zen bere interesak ere hortzik mugitzen zielako, Zaten baten hiru indar horiek elkartu ginen lan hau egiteko, Eta orduan, hasiera baten azizan lana entrevista gehienak egin gehienak, danak, San Pauloko hirian eginako die, eta San Pauloko estatura etorri ziren euskaldunek, uneko 89. Daukagu entrevista bat, eta oso garrantzitsu eman ziuna konexio bat egoaldeko Brasildarrez. Brasilgo egoaldea, Argentina, Uruguai, Paraguai, muga hortan euskal komunitate handi bat dago izugarri bat baita. Eta Brasilgo pertsonai historiko asko euskaldun jatorrikoak handik etorri ziren. Hori nik lanean, entrevista bat egin duen, eta horra azaltzen da pixka bat, hortaz, oso gainetik. San Pauloko estatuan, eta gero Rio de Janeiroko hiri inguruan eta elduzien euskaldunetaz zerbait. Gelditzen da hortik abarte, Brasil osoa. Eta gertatzen dana, nik datu hauek asko arxibotatik eta emigrazio papeletatik eta lortu ditut asko hauek. Azken baten, esan daikezu, agirre bat etorri izan, baina ez dauke interesik ez ez esaten, noiz etorri izan, nodik etorri izan eta nola etorri izan ez dauke esaten. Eta, horrek asko mugatzen dola, nabaita. Brasilea, jende asko, abenturio asko guten zan, eta, de repente, aurkitzen duzu, nik juten ezen toki guztitan, telefono lista hartzen dut, eta begiratzen edo, eta, euskaldun abizenen bilatzen dut hemen. Eta beti aurkitzen duzu norbait, bitxi edaz, agirre bat, edo zurita bat, edo beti aurkitzen duzu. Eta asko, ez dakite nindik guztean familie, edo... Beraz, oso zaile, Baina, adibidez, San Pauloko telefonotik jasota, guk 3.000 jaso ginizten. Horrela, izenak bakarrik hartute, 3.000. San Paulo bakarrik. Beraz, nindetak asko, eta pentsatu gaina, 1.528 euskaldunek aiatzen aziziela, guk usten du, baina askote gehiago, Demanen, bi urtetik gora zerbitz plan honekin, izan ere, bakarrikan San Pauloko telefono lista begiratzea ere, 22 milioi egonda. Eromena. Lazolako biztina, Ziste bat egiten genuen beti, eta gaina zoero eskerrak etorri zan, psikiatra da, euskaldun izatea, eta zerrein euskaldun izatea, azkenen bizka bat... Kaotikoa, ezik eta ere bilatzen duzutela, eta euskik askuntza ipatu duzula, eta bere eskuntza zailatik, ari zarete lan pedagogikoa egiten, lan interesgarria, gaur ezagutu izan dugunagatik, eta ez dakit orain aurrera begira zer geratzen zituen, edo zeintzuk diren bete barreko lanak, edo plazoak, edo EPEak, azken finean zer orain egindako lan honekin. Gero, ezena eta zut puntatu dut, gure ideia, lan guztionen ideia, eta titulua oso, Brasilgo euskaldunak, eta azken baten gure lana izan da, hasiera bat ematea honek, Guk aurkitu dugu bat, eta hori pixkat altxatu dugu, eta, orain hor dago, nor naik, jaso daike, eta horrek jarreten emateko. Bestalde, nire aldetik, Eusko Newsen, Eusko Ikaskuntzako revista elektronikoan, hilero, artikulu bat idazten jarretzen du, Kosmopolita saian, Brasilgo euskaldunetaz. Eta lan honek jarraitzen du. Baina dago asko egiteko, eta historia poliziak deskubritzeko Brasilgo historia eta euskaldun batean oso politik egiteko dugu. Hor, irudobikoitzak.euskonius.com horrialdean, Eusko Ikaskuntzako horrialdean, eta Arantxa bukatzeko ja denbora gutxi dakagulako esagutu hori EPEak edo lan hau noiz bukatutzat emango eta gero argiteratu, zema delakoa. Bai, geure asmoa dira, hilonen bukaeran, enteratzea,
eta batez ere nik ikusten dut hau instrumento gisara, hau eskuan daukagula argitaratzen denean, berriro itzuli Brasilera, San Pablora, egon jendearekin, beraien protagonismoaren interesa eta beharra zenbateraino iritsi dan, jarraipen bada. Dago horren atzetikan jarraipen bat dago. Eta ez dakigun non bukatuko da, baina hori, ez dut esan duen hasiera da. Eta batez ere gauza bat esan nahi nuke. Euskaletxeari buruz eta euskarari buruz esan nahi nuke. Gure hizkuntzak mirespena sortzen du Brasilen. Nire unibertsitatean euskaraz hitz egitea eskatzen zidaten. Nola da zure hizkuntza? Hitz egin zazu pixka bat. Eta nik uste dut euskaletxea eta euskaldunak Brasilen geure hizkuntza degula tresna miresgarriena halako herri esotiko, aberatza eta benetazko herri hartan. Bukatzear gaude, ez ere, arantxetakit azkenengo izut edo gotan zuten, edo ideia horrekin geratuko garen, Brasildarrak eta euskaldunak eta hizkuntza eta beste gauza bat, arantxak ikasi duen gauza bat, guk beti pentsatzen dugu, Brasilen euskaldunak ekarri duguna eta gauza bat oso interesgarria da, pentsatzea baita Brasildarrek ez ekarri dion euskaldun hori, eta, bueno, publikazioaren lana irakurtzeko aukera izango dute, uste baina gauza gehiago, eta, bueno, asko ikasteko daukeu Brasileiro eta Brasilen gandik eta gizarte horretatik. Bala izan dadila, eta, bueno, zen bezala Garza Martin zer hor dago honetan, baina zuen kasuan, euskaldunak Brasilen lan honetan, ez ere Ormazabal eta Arantxa Ugartetxea. Benetan, zorionak eunaren gatik, gogoarekin geratzen garela ikusi entzun edo irakurtzeko, eta eskerrik asko gurekin izatagatik, eta beti arte. Zuei, mila esker. Muito obrigado. As nossas noites do norte. Xarman garria ez da, horrela utziko dugu, euskaldunak Brasilen nahikoa ikasi duguta. Urrenak.